Kaixo, Ane Fernandez Agirre naiz eta gaurkoan azken produktuaren inguruan arituko gara. Hezkuntzaren psikologiaren barruan ikaskuntza-irakaskuntza prozesuak hainbat ikuspegi ditu, baina hiru azpimarratzea gustatuko litzateke. Lehenengo neurozientzia izango litzateke. Neurozientziak gizakiaren garunaren funtzionamendua eta honek ikasketa prozesuan duen eragina ezagutzen laguntzen digu. Neurozientziaren bidez, irakasleek ikasleen garunaren beharretara egokitutako estrategiak diseinatzen ahalbidetzen du, hala nola atsedenaldiek duten garrantziaz ohartaraztea. Honek ikasleen motivazioa, arreta eta oroimena garatzen laguntzen digute, bere ikasketa prozesua eraginkorragoa eta iraunkorragoa eginez. Hala ere, irakaslearentzat zailtasun bat izan daiteke teoria zientifiko konplexua ulertzea eta baita bere egunerokotasunean gelan aplikatzea ere. Bigarren ideia ikasketa esanguratsua izango litzateke. Ikasketa esanguratsuak esan nahi du ikasleak aurretik ezagutza batzuk dituenean eta ezagutza berriekin konektatzeko duen gaitasuna. Ikaskuntza esanguratsua sustatzeak ikasleari pentsamendu kritikoa garatzeko aukera ematen dio, baita ikasitako ezagutzak egoera errealetara aplikatzea ere. Hala ere, irakaslearentzat arazo bat izan daiteke denbora falta eta ikasle aniztasuna dela eta. Izan ere, ikasle bakoitzaren ezagutzak eta interesak ezagutzea gauza zaila da eta kurrikuluma aplikatzeko oztopoak ekarri ditzake. Eta hirugarren ideia determinatzaile pertsonalak izango lirateke. Determinatzaile pertsonalak ikasketa prozesuan eragina duten barne faktoreak dira, hala nola motivazioa, autoestimua eta abar. Ikasleak bere burua ezagutzea eta motivazio positiboa izatea oso garrantzitsua da bere autonomia handiagoa lortzeko eta bere ikasketa prozesuaren gidari bihurtzeko. Hala ere, irakasleak ikasle guztien emozio eta motivazioak ezagutzea oso zaila da bereziki talde handia denean eta baliabide gutxi daudenean ere.